Miluze Ilazki, saio ekologiko, Zalantzabarik. saio berdea, CO2 emisio gutxien dituen lehiaketa, besteak beste ikusi ze giro sanoa daukagun, plato honetan, ze arnazten den hemen. Ez aldala, Eneko eta Ruben, ongi etorri? Bai, eskerrik asko. Zuek ere sano, ekologiko etorri zarete? Bai. Laugarren saioa, gurean, dagoeneko 522 euro irabaziak. Galdetu diet Ilazki, ze entrenamentuta egiten ote dituzten, eta esan didate Enekok egiten duela triatloia, eta Rubenek duatloia. Garatu nahi baduzu hori, Eneko? Ba, etxean seme-alabak, 3 seme-alabak bazala, eta orduan hori. Eta Rubenek? Nik bi. Nik bi, horregatik batek egiten dut triatloia eta besteak biatloia. Espero ezagun entrenamentu horre guztiak gaurkorako ere balio duela. Ados? Bai. Animo bikote, zazorte hon. Bai, eskerrik asko. Eneko hainitze bigarren egun amazketatik dato, ez moduz? Ondo. Eneko indartxu ja leku hartute aurrekuen, eta ja zaune badakigu... ikizaigu toki eta... Hori da. Hori da. Hainitze gaur azkeneraino. A tope. Hori da helburua bai, ez da? Bai. Ondo, eskerrik asko, etortziarren, ongi etorri. Eta bikote berri bat, Eneko eta Maren, bide batez, parentesi txiki bat hemen, ze gertatzen da Enekoekin. Zenbat saiotan, eta gaur 3 ditugu. Eneko eta Eneko, kasu honetan Eneko ataundarra. Zer moduz, Eneko? Hementxe, begira, bada datu bat ja, abia puntu gona. Lehioan kazetaritza ikasle, ez da? Bai. Gainontzean, kirolzalea. Bai. Parrandazalea ere bai, zeuronek. Normala da, Normala da, tokatzen den moduan. bai. Maren, ongi etorri zuri ere. Pixukideak zarete, gainera. Bai. Eta esan digute Maren pixuan bertan aditzen zaretela Miluzeri begira eta probak eta preparatzen. Bueno, preparatzen ez, ikusten. Ikusten. Zein da honen abizetatik, Maren, sofatik? Eneko. Eneko, Bai, Ondo. Zu etorri zara Enekoren babesia nola bai orduan. Ba, baina Marenek ere... Mitasune, ala. Bai, eta berak ere emango du beretik, seguru, bikote zorte. Zema zarete pizuen? 3. Hirugarrena? Garazi. Garazi begira. Garazi onena begira egotia. Zorte, bikote, animo. Aupa, ongi etorri. Eta ongi etorri dan hori, aztera goaz. Gozen! Bueno, Bilboko Urretxindorro ikastolatik datoz. Aupa! Gure publikokoak. Ondo indartxu, beste hiriburuetara joango garalako. Hiriburuak eta Euskal Herriko hiriburuekin lotuta armarrietan agertzen diren animaliak. Nor duen maira? Zineu. Eneko hartu leko emezedez. Bai. Ruben putz egiten dirazu. Beren... Garmarriena. Ia astortea dauen. Guazta mutilek denpora. Ia ba. Iruña. 2-8. Ez? Bilbo. 2-8. Osondo. Bayona. Belaontzia. Ez? Donostia. Belaontzia. Bale. Gasteiz. Gasteiz. Biarritz. Ez? Bi zuzen erantzun ditugu, Bilbon armarrian 2-8 ikus daitezkelako, Donostiakoa zen Belaontzia, Iruñean zilarrezko lehoia, katez eta inguratuta, Gasteizkoa da Isabel Bigarrenaren inizialak dituen armarria, hain zuzen karlistadari edo karlistei aurre egiteko emandako laguntzagatik eta hori omentzeko, Baionan 2 haritz ikus genitzake armarrian, eta Donibane Garazin arkume bat zuek 2 erantzun da, armarrian eta markagailuan, 20 puntu momentuz! Eneko eta initze pare derra osatzen dute gure koñatuek. Koñatuek deitzuten zazuia bat abesteri? Ez. Izenez, bai. Sanoago horrela, ez da? Bueno, batzutan... Bai, grazia ere badu. Bai. Baina nahiko ironikoa izaten da normalen, ez da? Baina, bueno, Euskal Herriko hiriburuekin jarraituko dugu, nordu maira? Ni. Hainitze hartu leko mesedez. Eneko osatu beharrekoa hiriburuko itzien, plazak nola izena daukan, ea sortea dauen. Bai. Guazen, denpora. Donostia. Plaza Barria. Gasteiz. Zuloaga Plaza. Kantuz. Donostia. Zuloaga Plaza. Osondo. Iruña. Gazteluko Plaza. Osondo.
Bilbo. Plaza Barria. Oso ondo, Eneko. Gasteiz. Patxa plaza. Joagats. Baiona. Floket plaza. Hortxe lau akatzekin, Plazetako batzuk. Bai. Plazaren izen esan dut, baina plazetako batzuk plazasko daudelako. Ez dute txuenetakoak tartean. Ez gara berezik izin hasi, gero martxa hon hartu, eta azkenean lau akatzekin bukatu zaigu jolasa. Baionakoa delako Patxa plaza, Gasteizen eta gure falta ditzegun Aiotz plaza dago, Donostian Zuloaga plaza, Santelmo museoren parean, Iruñeko Gaztelu plaza mitikoa, Bilboko plaza Barria eta Donibanekoa da berriz Floket izeneko plaza lau akatzekin, punturik bat ere ez, bikote. Lastima. Ba, puntuak beharko ditugu Eneko eta Maren, ez dagoen markagailuan bebai, nor joango da Maira? Ni. Hartu guleko Maren, mesedez. Eneko ez dakit, ikusten duzun, nik asko egiten dudalako herri baten egon, hemen zema biztanlea duz. Gutxi. Gutxi, ez daukazu interes hori. 1800 holamuz, ataunen. Ataunen 1800, baina galdetzen diozu zeure buruari, hiriburu baten egon edo, hemen zema biztanle egongo dira. Esan ez. Bori egin beharko dugu orain. Euskal Herriko hiriburuekin amaitzeko, iaztema biztanle dauden euretan, guazten denpora. Bilbo. Irunda berta 2000. Oso ondo? Donosti. 120.000. Oso ondo? Iruña. 203.000. Baiona. 53.000. Donibane Garazi. 1500. Maule Letxarre. 2307. Haupa! Bikain! Ez dio galdera hori egiten bere buruari, ja datuak badakizkielako. Claro. Ondo artxibatuta ditu. Errepasatzea litzateke, ez da? Iruñean, Nafarroako iriri jendetsuena noski, 203.000 biztanle, Donostian 182.088, Bilbo, hiriburu jendetsuena 342.672 biztanlerekin, Maule Lextarren 2.947, Baionan 53.063, hau da errepasoa. Loterikue! Bai horixe, eta Donibane Garazin 1.522, loteria bete-betean asmatuta, 60 puntu bikote! Silik. Silik orain, Eneko eta Ruben. Bai. Ruben, imintzioen aztia. Hartuko duzulekua, Ruben? Bai. Bai. Gustatzen zaigulako, Bai. Estilo propioa duelako. Eta asko eskertzen da hori milu zen. Ea, lau kontzeptuak asmatzen ditugun. Denbora. Kiratxa. Zaguzarra. Vampiroa. Oso ondo. Kain. Ea, marrazen. Eneko? Elurra. Kanpin den da. Claro, zer hori. Beste marrazkia. Venga, Ruben. Etxea, etxola, teilatua. Izilik, Ruben, bezedez? Bai. Karratuak, dadoak. Imintzieka bezala, Ruben? Edo? Aldatu, Ruben? Venga, beste marrazkia. Zer dan adierazi? Zer egiten duen adierazi? Bai, baina... Bai? Horria, irakurri, kaiola, martzela. Pues... txanto. Nota musika batzuk akordoiaren albuan, edo harriak ziren bestiek. Ba, kizu ez olfeoarena... Baina nota txubet, bai. Jo, eta pena, imintzioka ere utzi dugula beste bat. Hor trikutxo bat deneukan, bere arantza eta guzti. Ja, baina hori... Ez. Ez nuen ikusten hori egiteko... Niretzako moduan enuen ikusten, listo, berak aukeratzen du. Esandakoa, bere estiloa duelako. Jazta, bat, hogei, nahiko niretzat, bale? Ruben aktorea balitz, zuzendari batek paper bat eskaini eta... Hau ez da niretzat. Ez da nirea, hori ez dute egingo. Eneko eta Initze, kasu honetan Maira joango da Eneko, ondo, hartu lekua, eta ea ba, markagailua utxean momentuz,
puntu batzuk ja bilatzen hasteko unea da. Aldela, lauak zuzen erantzun da. Demora! Futbol zelaia, tokia. Eraikuntza bat. Markagailua, epailea. Ez. Hau. Guzki hartu, tumbona, Horror. burbujak, Bai. jakusia. Venga, gertu. Bero? Spa. Spa, oso ondo. Spa. Ea marrazkitxo bat. Nio. Oh! Zigarroa, purua, kea, marihuana, kalamua, porrua. Horrua, Ionize, oso ondo. Baratzeko espero genuen, eneko? Bai. Zer da hori? Intsektu bat, matxin saltoa. Venga, bero. Barraskilloa. Idatzi barik. Kirkilla. Bai. Kilkerra, oso ondo. Kilkerra. Vale. Ondo, loteria. Geratu zaigu asmatzeko, baina beste denak, bai. Bai, hori tokatu edo ez, horren arabera izaten da. Eta porruarena ere izango da tokatu edo ez. Bakoitzaren zaletasunak eta bar. Moizasun, batxu, Hirurogeita puntu! Nik aseran zenuna, gainera porru bat, barazkia margotzen hasi zela, eta zeote dago, ez da? Ez usteko asko hartze ditugulako, isil-isiliken, eneko tamaren zuekin ere bai, akaso? Nor da hemen imintzietan eta espezialista? Ni. Maren, oso ondo, bartu lekua. Eta ea, eneko zuk bota proposamenak, guk ere laguntzerik izango bagenu, lau kontzeptuak asmatzeko. Maren prest, denbora! Marrazki bat, azteko. Zer da hori, eneko? Bota? Sarea, Ikusten da, hor dago. aldago estela. Zer da hori? Hor, beira. Zer ikusten da, eneko? Azubie, Bai. Oso ondo, zubia. Bai, imintzioka, oso ondo. zarata, hotxa, horrazie, Bota, eneko, ondari zara, koleta, goma, belarretakoa, Bai. Kain. lehorgailue, Esan, orain? ez da lehorgailue, Bai. Hartu lekue. Hau uste dut sekula ez dela gertatu. Imintzioka, asmarazteko bi kontzeptu zeuden, lehenbizikoa hile lehorgailua, eta antxe aritu da hilearekin gora eta bera, eta ez dugu asmatu. Bigarrena biolina zen, eta biolinarena egiten hasi dagoen, orduan mota duzu lehorgailua. Baina sartu da? Baina asmatu behar da aukeratuta daukaguna, be bai. Ja, Baina, bueno, sartu zaigu. Bale, eneko maren 60 puntu. Itz eskutuak datoz, eneko Ruben komeni, asmatzen Bai, hasti, bai. Aldeak ja nabarmen hasti direlako, nordu maira. Haupa Ruben. Bai. Bai emandako pistekin, gakoekin, alik eta hitz gehien sakuratzen ditugun, guazen denpora. Erosketak, Orga, merke, denda, garaia, berapenak, Osondo. bronka, istilua, sinonimoa, Sinonimo erabili. Sinonimoa ez du bari. barkatu bai. Lasai. Mendi, magala, katea, Pirinioak, Italia, Alpeak, Osondo. Eran. garajean, autoa, jo, atea, kontra, horma, erdian, Ondo! Zutabea. Ondo.
Garajeetan behar baino dozena bat gehiago izaten direla, metro kuadroko zutabe horiek ez da, batera eta bestera. Batzuk mugitzen dira, bai. Iskin egin nahian, mugitu ere egiten dira, beti kotxearen aldera. Ruben, sekulako artista, bi zuzen erantzun da, Enekok 40 puntu, osando! Bai. Nire kotxeko marka guztiek hori esaten dute. Bai, ez da? Bai, bum, bum. Ze markatakoa da zure kotxea eta zutabe markakoa. Bai, zer. Eneko Ainitze hitz eskutuak, nor du maira? Ni. Ba, Ainitzek leku hartuko du, Eneko asmatzeko prest, eta ia lortzen dugun lasaitasun hori tribuaren berrok etorri aurretik. Guazten denpara. Kartzelan, Barroteak. dirua, Lapurra. Osondo. kotxean, Volantea. airea, Hotza. aurrekoan, aldaketa. Bai. Beleari, Ipurbeltz. aberea, Zozoa. Osondo. pasa. Eztia, Erlea. Osondo. Gain. pasa. Roxarito, Dendaria. mota, Fruta saltzailea. tabakoa, Estankoa. bai. Sagarrean, Oso ondo, Eta pasoak ere oso ondo aukera duta gainera, Ainitzek esan dugu, enredatzen hasi aurretik, orapilatu baino lehen paso egin dezagun. Roxaritorena da, amezketako estankoa, kaso? Bai. Bueno, denetik izango du. Bai. Frutak ere bai, besarka bat, Roxaritori. Ia miluz ezalie, bada, Roxarito. Hori da, eta zuei 80 puntu. Hori da, Eneko maren, egoten zarete, noski pisua konpartitzen, ikasten dauden bitartean, egoten zarete hitz eskutura jolas egiten. Bai, oso ondo. Nor du maira? ni baize. Apa, Maren. Marenek leku hartu eta Eneko asmatzeko prest, Eneko oso nahi zara asmatzen, erakutsi behar. Hor mantentzen den. Hori da, guazen, denbora. Paso. Paso. Gabonetan, Kantak. oparik, Pastela. zeinek. Aurlentero. Oso ondo. Gain. Paso. Paso. Hegazkinek, Airean. lurrerau, Aireportua. Oso ondo. kotxek, Errepideak. ilune, Paso. zuloa, Beltza. kotxek, Oso ondo, tunela. Bai, sartu gara tunelera, beste aldera, igaro eta argi aldera egitea falta izan zaigu, baina egia aurretik, beste bi zuzen erantzun dituzuela, beraz, Eneko eta Maren zuentzat 40 puntu! Oago! Ondo, aldeak markagailuetan, Markagailuak nola dauden ikusiko dugu, momentuz 80 puntu dituzte Santurtzi. Karrantzan, Amezketan 140 puntu, eta 160, Ataun Idiazabalen. Bale, trigoren berbatatoz? Eneko Ruben, atzetik. Bai? Eneko asmatuko dizkia zudanak? Ja, ba, zaitu. Alegindu bai, ezta? Bai. Guazten denpora. Garbitu, Ainoan. Simendu, Apustu asko egiten dituena. dematxua, Txingorra, Urdinarben. indrizka, Garbitu, Ainoan. Simendu, Apustu asko egiten dituena. dematxua, Txingorra, Urdinarben. sitxerra, Segurazki, iparraldean. hauza, Eneko? Garbitu, Ainoan. Ximendu. Apustu asko egiten dituena. Dematxua. Txingorra, Urdinarben. Sitxerra. Segurazki, iparraldean. Amentx. Bai! Segurtasun handiz esan, baina amentxere sartu zaigu, beraz, errebotea ondo baliatuta, Eneko eta Inizerentzat, 40 puntu! Oso ondo! Edertu Eneko eta abiatzeko de, zeurekin hasiko gara. Vale. Guazen, bigarren tabla, denpora. Barrabila. Bota? Txoboa. Barrabila. truxua, Eneko? Barrabila. Aparatu. Barrabila.
Filda. Neko? Barrabila, Eneko. Atoxa. Zaparra da, mutrikun. Truxua. Ezkerreko eskuaz baliatzen dena, Otxandion. Filda. Barrabila, Atoxa. zaparra da, mutrikun. Truxua. Ezkerreko eskuaz baliatzen dena, Otxandion. Txoboa. Tristea, serretua. Kopetiluna. Egurra pilatu. Kosta zaigu, Atoxa hori zuzen erantzutea, bueltaka eta bueltaka aritu gara batera eta bestera, baina azkenean Ruben eta azken hori ere bizkor sartu denez, Laurekin 40 puntu zuentzat. Interesgarri, Eta hirugarren taula. Eneko, Maren, zeuen lekutik abiatuko gara, Eneko zeurekin nahi zuzen be, guazten denpora. Eskaini zuberoan. Amarratza. Eskaini zuberoan. Urrutegin. Neko? Eskaini zuberoan. Obereskatu. Trufatu, arratian. Turrutegin. Baldarra, mundakan. Samalda. Eskaini zuberoan. Joder, Ruben, Turrutegin. eskaini zuberoan. Obereskatu. Trufatu arratian. Samalda. Eskaini zuberoan. Boere eskatu. Trufatu arratian. Turrutegin. Errebotean ere, erne egon beharra dagoela, Urduritasunak. Ainitzek bat ohereskatu, zebeste egiatzai gusartu zuentzat, 10 puntu bikote. Markagailuetara goaz, Eneko Ruben, 120 puntu gehiago dituzu, 180 Enekok eta Initzek, 160 Enekok eta Marrenek. Eta honen bestez, Eneko eta Ruben Portugaleteko gure irakasleen ibilbidea amaitu dela. Saiatu gara Eneko nolabait harria zulatu eta zulatzen, baina tope ere jo dugu, ezta? Bai, Madrid baietz, bai. Zer gertatu da, Ruben? Bastakit, igual ez da, egun oso fina. Egun guztiak ere zirelako. Hori da, beti- urduritasun beti horiek. da- Eneko Ruben asko gustatu dugu zuekin, bat, irakasle oso martxosoak zaretela erakutsi duzuelako. Eneko arrizulatzaile bat, segurazki ezagutzen dudan lehenengo aldia dalako, zoragarria, iruditzen zaigu. Eta Ruben, kontako etzu sekretu bet? Venga. Venga, miluzeko afari bat egin dugu, Bai. Antxon? Bai. Zure sirenari buruz hitz egiten egon gara. Besterik ez dago, Ruben. Maitasun askorekin. Izpidea nire sirena. Bai, vale. Ruben, maitasun askorekin. ikono bilakatu zara, eta ikono izango zara betiko. Bide batez, 522 euro ere badituzu irabaziak. Ikonoaren hau beto, bai. Asko zo beto. Hori da, Hori lortu dirua badu, eta ikono izaera. Joder. Beraz, segi sirena Eneko Ruben, eskerrik asko haupazuek. Apaneko, esker. Ilaski duela gutxi, erronka luzatu genien gure mihiluzeoi. Tarte gauzaen zaigulako alako erronkak eta luzatzea. Zuen oekidei eta nola deitzen diezuen, alako ze kode dituzuen oean. Oekide, Sexu sofakide. jardunean eta ari garen, ezta? Hormakide, bai. Bueno, jabetu gara, ondorio nagusi modura, esan genezake, mihiluzeok oe kontutan ere gastronomia dugula, beti gogoan. Ezin dugula jateko ahaztu. Ze oekidei deitzeko moduen artean, aipatu dira besteak beste, patxintxi, goxoki, brokolitxo, estitxu, txurrita, baina brokolitxo, esan dut, brokolia duen usainarekin eta, ez da, estitxu tankerakoak, Estitxu bitu politxe. Estitxu polita da. Estitxu goxoa. Patxintxi ere asko gustatzen zain niri. Txurrito ere bai. Txurrito ere bai. Eukiko hau zozen, brokolitxo. Brokolitxuri igual eman behar genioke buelta bat. Eta beste hortxo bat, iritsi zaizkigu denak mezu pribatu bidez eta, Alegia, jendeak ez du bere nortasuna eta agerian utzi nahi izan. Baina, bueno, horrelako erronka gehiago ere izango dira zuek jarraitu parte hartzen, gure txurritxuek. Zerotik hasiko gara, eta bialdu bide batez, eta hemen aterako ditugu. Enekok barre egiten duelako, Eneko eukiko berbaren bat sekretuen gordeta. Bueno, sekretu izaten zeitiko, ez? Sekretu izaten jarraituko du, orain familia da egongo dalako behin. Lehen porrua ere aipatu denez. Igual. Porruari tiraka, porrutxo edo. Izango da zerbait. Bueno, Eneko Maren, ze ondo, bigarren fasera sailkatuta ja. Hortxe, zerotik hasiko gara, beraz aukera berri bat, puntuak biltzen hasteko, hau pasuek. Eta puntuak biltzen hasteko, definizioak, Eneko eta Initze, zuentzat horixet. Txandaka, Enekorekin hasi da, puntuak biltzen hasteko txanda. Biok prest? Bai.
Denbora. Txantxetan aritzea atsegin duena. Adar jotzailea. Ikain. Adar txikiak dituen oreinaren familiako animalia. Oreinaren familiakoa, initze? Oz, hasita? Orkatza zen. Orkatzak ez duen gorputzeko atala. Buztana. Ikain. Buztinaren kolorea. Bota. Gorriska. Gorriska, hori da. Ostadarraren kolore kopurua, eneko. 8, ez, 7. Zazpi, bai. Zazpi ipotxek ondo zaintzen duten pertsonaia. Edurne zuri. Ondo. 14.000koak igo zituen lehen emakumea. Zaguna oso. 14.000koak. Bai. Pasaban. Edurne. Pasaban. Izenarekin ari ginen, ez da? Bai. Ondo, bost, bale, 50 puntu. Bueno, orduen, maita diraitzeko beto orkastxo oraintxo baino. Baita ere, adarra kontuan izan da batuz ere. Txikitxu egoek. Eta batek Ondo. guztan adu, besteak ez, dena dela. Oso ondo. Adierak, bai, beti dago zerbait horratzen. Beti ikasten da. Beti ikasten da zerbait. Enego Tamaren, pixuan, telebizari begirari zaretela, definizioetan eta zer moduz moldatzen zarete? Bueno, Bueno, zeo zeitxe. etxeti ondo baina berremen. Etxetik ondo, bueno, izan da deila hau zuen etxea orain. Gero badaukat galdetegi eurentzat, eh? Aber, ezuk aldatu zeinek, Hor. aber garbitu etxie zeinek. Bueno, danak da, no? Claro, bai. egutegi bat, ez da? Txandaka. Txandaka, Oso ondo. Bueno, orain ere txandaka. Eneko aurrena Tamaren ondoren, definizioak osatzera. Biok prest? Denbora. Euskaraldian, belarri prestez gain, izan zaitezkeena. Hau bizi. Ondo, harrituta gelditzen bazara, horrelaxe geldituko zaizu ahoa. Zabalik. Bai, besoak zabalik abestia kantatzen duen taldea. Besoak zabalik. Talde izen bat? Probatu? Festakit. A, I eta U. Talde bada. Gatibu zen. Gatibu taldeak kaleratutako disko kopurua. Bederatzi. Ikain, futbolean bederatzi zenbakia elastikoan eraman ohi duena. Aurrelaria. Kain, Eder Aurre moda diseinatzailearen jaioterria. Bilbo. Bilbo. Bilbon ospatzen den nazioarteko LGTB zinemaldia. Zine... Bai? Probatu? Zinetoki... Ez. Festakit. Zinegoa. Zinegoa zen erakun zutena. Zoragarria den jaialdia bide bat esan da. Bost oso ondo! Eneko Maren 50 puntu. Oso ondo, hieroglifikoak datoz. Eneko initze prest. Bai? Danak erantzuteko, danak asmatzeko prest? Denak. A ber. Ozen, denpora, lehenengoa. Txerriak aurkitu du. Kurra. Ezkurra. Oso ondo. Bale, oso ondo. Karrakorra bagenituen, kurra falta, etzegoena kurra. Ez kurra. Oso ondo. Eneko tita ikusi zu. Bueno, bai. Bai. Apaltasunik gabe, Eneko. Bai. Ondo. Batetik bat, ia bigarrenarekin zer gertatzen da, denpora. 2 urtez ikasi nuen, Latina. oso ondo. Ondo, Eneko bat ez batu bestien Hori. erdinoa initzen. Ederto, la nota, tinen erdia, tin, eta latina. Oso ondo. Esan dugu, bikotea osatzen dute, baina koñadoak ere badira, orduan. Pike txiki hori ere. Bat asmatu dela, nik bestea. Aizpak ni maiten hau gaizen, ez Hori neu. da. Hirugarrena denpora. Zenbat urte dituzu? Hemezortzi. Hemezortzi bikain. Bale, emearen zeinua, emeak ikusten dituen, eta nizko hemezortzi. Zenbatu beharra zegoen, hemezortzi, bale? Familia arteko pike horrena metodo polita da, Emaitza honak eman ditu momentu zeintzat, 3 zuzen erantzun da, 80 puntu, bikote. Eneko Maren, itxura daukaztu hieroglifikoetan oso onak zariela. Busko, a ber. Itxura. Itxura, bai. Beste lehia bat ere izan daiteke, gutxien asmatze dituenak, pisuan, harrikoa berak egin dezala, adibidez. Ez dago ezki. Ez dau txarto. Mira. Gauze txarra beta usarriko baino, Oea egin. Bai? Bai. Ni nahiago egin. Ez. Ez? Zukaldien aritu.
Oiain. Nik bai. Bai. Hogea egin nahiago. Bai, bai. Hanik ez? Bueno, bale. Hieroglifikoa dator, denpora. Bigarrenerako zer nahi duzu? Oilarra. Oil baderantzuraren zati. Oilerre. Oilerrea. Errea bebai. Oilo herrea. Oil... Oilaskoa. Oilasko Oilasko herrea. herrea. Vale. Vale. Oil asko. Kasu honetan, aurrekoen sortzirekin geratu gara zenbatu behar zagoen, baina batzuetan asko edo pila edo izaten die, oil asko, errea. Osondo? Barkatu, segitze dut aurreko ari tiraka, harrikoa baino, perez handiagoa, ohea zera gozu, oso handia ilaski, egiteko sekulako lana ematen duena. Bai, aireztatu ondo, Bi bider lau, atara, ja. sartu, barriro, makurtu, eta sekulako. harrikotxuan... Bai, ez da gozo, musika pixka bat jarrita. Bai, bai. Atxarra. Ondo, plater bakarra askotan. Hori da. Ah. Baina pisuan ze izaten den hor, ze pilatuta izaten den, ez? Ez, janda, garbilleta. Bueno, segun noiz. Ondo, marea. eneko. Goizetan Eneko gia. igual. Bai, bai. Goizetan jan. Ostegunetan ja. Bai, beste kontu bat. Bigarren eroglifikoa dator, denpora. Burua uste asko ematen dizki, Do bai? txapei, do Txapa ez. Do Dominikarrei. Domeka. Ez. Do Txapa ez. do Horri deitzeko bestera bat. Do pinei. Do pinek. Do pinari. Do pin. Dopinak. Ai! Ikitu dugu, do eta pinak. Bien, txapak, pin, Pinek, esan dugu, baina pinak. dopinak. Hori falta. Bale, urbildu gara, Maren oso ondo, venga. Hirugarren eroglifikoa beprest, guazten denpora. Eskerrik asko, zu bai. Ze botoi da hori. Sakatu... Ze tekla da? Zeta... Ex... Bai? Ex tu... Bekue? Bai. Esk, baderantzuna ezati? Esk godu... Nolakoa? Esk... Esku- Uzabala. Eskuzabala. Oso ondo. Oso ondo. Esk uzabala. Oso ondo. Oso ondo, batetik pozik 60 puntu irabazi dituzelako, baina eneko bestetik triste, harrikoa zuke egin beharko duzulako. 60 puntu, bikote, oso ondo! Ondo dago. Esaldi bihurriak? Eko eta initze, hemen kasu honetan, arerio baino, izatzaik deze taldekide, Bai, favorez, bai. biok norabide berean, hori da, Bai. egin dezagun arraun, elkarrekin. Ados, badator lehenbizikoa, denbora. Libururik, Ez, Argitaratu. idazten, ez, Inork baino. beste bat, ala, beste bat, gehiago, beste bat. Ez du inor Ez baino. du, Inor baino. ez du, ez du argitaratu, ez du, idazten, Libururik. ez du libururik Argitaratu. Inor baino gehiago. Ez du libururik argitaratu. Eta ere, inork baino gehiago. Bale. Vale. Du, libururik argitaratu. Ez. Ez. Baina, Bai. ez dut kontatuko hemen publikoa, baina harrapatu dut zer egin Bai, duzun. ikusi, Ondo. Ondo. Laguntzeko. Ari gara. Zu, grabatu miluzea botatzera. Noski. Edo nahi eren sartu. Bigarren ador. Bai. Ados. Denbora. gehien, Gehien. Beharko. duzuen momentuan, Momentuan. Momentuan. Tente. Ez da ten. Ez da ten. aten, Ez da ten. Tin, bai? Tin. Tin. tinta, Tinta. geratuko zaio. Aurruti bokala? Agertuko zaio. Ah? Agertuko zaio. Ager. Agurtuko. Agortuko zaio. Agortuko zaio. Ui, pena. Agerturekin tematu garata. Ai, ze berba politxe batzuk agertu, agurtu, agortu. Bai, baliokideak, Guztiak balio duena. Baina lanak ere zailtze dituzte, noski. Dena den, esaldia, demorazkapoa ere osatu Oso dugu. pista ona. Hortxe dago beraz, pista hori. Ea hirugarrena? Ea hau osatzen dugun. Biok prest? Demora. Bulego, ez, Ez? Benetako. Benetako. Klasiko. Klasiko. klasiko, Bat. Bat. Da. Da. Benetako klasiko bat da. Bota? bulego, Ez? laneko, Matxuratzeko. Matxuratzea. Da. Bai, zure? proba da, bulegoko, Bulegokoa. Matxuratzea. joder, zure, Zure? laneko zure Bai. bulegokoa, matxuratzea. Zematitz, segidan. Arrastoak jasotzen ari gara Bai. zatika, Badago punturik zerbait, ez. badago zerbait. Komodina jokoan. Eta Venga, komeni lepo egizeo. isilik ere ez geratzea, Bota, Bai. bota. Zuzen erantzuten dugun arte. Bai. Bokalak. Ea laugarren osatzen dugun. Denbora. Eskuarentzat, Ez da ez. Askorentzako. Askorentzako. master bat Ez da da, mas. amest, Ez. omes, Ez da mas. mus, Ez da mus.
Mes. Ez da mes? Misterio Misterio bat. Misterio bat Honen. da. O. Honen. Ez da honen? An. Hain. O. Oin. Ai, Jode. Ma misterio, Erabil. puntu barik. Bai. Geratuko gara. Ez dago arrastorik, ez dago punturik guanatzeko, baina galdera egin behar dugu komodina jokoan daukagulako. Entzundako pista zatiak kontuan izan da, zeri buruz ari gara? Boligrafoa. Boligrafoa, ikus dezagun. Ai, impresora! Pena. Nondik, bai, idazteko Bai, idazte legoa bukatu eta... matxuratu. Bueno, askorentzat misterio bat da honi, horri baten bi aurpegiak erabilaraztea. Ja. Guretzat misterio bat izan. Bai, Hori da. Eta tinta agortu eta bar hori be klasiko bat alako. Matxuratzea, gehien behar duzu momentuan, eta bar. Beste aldean orain, Eneko Tamaren puntu gehiago, eta aldela, komodina biltzeko desiatzen. A ber, proba guztien aurretik, esate dute hauek, arrokeriarik bat ere gabe. Guazen, osatuko ditugu lauak? Bai. Bai, Eneko? Pero, Demora. Disiplina, Ez? Praktikatu. Ez. Olimpiko. Ez? beharrezkoa da. Ez? Behar. Beharrezkoa. Beharrezkoa. Da. Da? Disiplina. Ez. Praktikatu. Ez? Olimpiko. Zenbat disiplina Zenbait, olimpiko. disiplina olimpiko. Praktikatu. Praktikatu. Izateko. Ez? Ahal izateko. Ahal izateko. Vale, oso ondo. Eneko. Ondo, Larri gine, baina sartu dago, ere? lan ona. Eneko Maren, oso ondo. Bigarrena, ea bokalak. Demora. Gero. Ez dake? Gora. Ez dako? Gu. Ez daku? Gi. Giroa. Giroa. Goraka. Ez? Badoa? Aurretik bokala? Agor. Giroa, ez da A. Giroa. Egokia. Egokia bada. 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 Zertarako. Zorterik. Sorterik. Zertu. Dugu esango, berba hona delako. Ba, Beste bat, gara, gora, bai? gura. Gora, gara, gora eta gu. Idazten edazibiko nahi dela. Gara, gora eta gu. Inspirazio hauekin. Bai. Venga, Eneko Maren, oso ondo gabiltzeta. Ea hirugarren antolatzen dugun. Demora. Edalontziari. Udan. Onelako edalantziari. Onelako, udan, onelako. 11. Bota dizkiozu. Bota. Bota. Nahiko Nahiko dizkiozu. Edalantziari. Zeure edalontziari. Vale. Primeran. Oso ondo. Esaldiak osatuta ja nola. Momentuz ordenatzen hobeto. Etxe Bai. ordenatute dau? Eneko Maren? Bai. Eta etxean bokalak eta ondo daude? Eskerrak. Bestela ezin da bizi. Bestela ezin da bizi. Bestela ezin da. Etxe Bueno, desordenatu bat. bizi izan gara, baina Inoiz ez. dena dela. Ea bokalak, ados bikote, laugarren osatzeko txanda orain. Demora. Ura. Ez da Hautsi. Hau. Hau. Txikitu. Txikitu. Ta. Ta. Postrea. Postre gisa. Postre. Ez daki. Goxoa. Goxo. Goxo, krematxu eta Krematxu. freskagarria. Eta Freskoa. Freskoa. Geratu. Ez, aurretu gara? Geratzeko. Ez. Egitea. Pena, segundu batera geratu gara. Eta birekin, 60 puntu. Ondo, Eneko Tamaren. Beharrezkoa da zenbait disiplina olimpiko praktikatu ala izateko, udan onelako 11 bota nahiko dizkiozu zure edalontziari. Zeri buruz ari gara? Zer da? Izotza. Izotza ikus dezagun. Oso Oso, ondo. no! Babai eta komodina, puntu ez gain. Garrantzitsua hori, Eta sokatirara iritsi atari honetan, begira nola ditugun markagailuak, Enekok eta Initzek 140 puntu, Enekok eta Marenek 170 eta komodina gainera. Bueno, sokatiren arteko momentua da. Eneko Initze, ez dauekin jaseko gara. Bai. Bai, prest? Erantzuten hasteko? Bueno, danok prestatuko gara, sokatirera goaz. Bagoazen bikote, sorte hon, denpora. Zein herrialdetan gertatu zen Estatu Batuak eta Sobiet Batasunaren arteko misilen krisia? Kuba. Oso ondo. Eneko Maren, denpora. Futboleko talde bakoitzean zenbat atestainek jokatzen dute? Bakarrak. Bai. Eneko Ainitze, denpora. Zein pizza izendatu du UNESCOk gizateriaren ondare inmaterial? Paso. Napoliarra, nola ditu adarrak ahokorapiloko akerrak? Okerrak. Oso ondo. Eta erantzun okerrak gutxi, momentuz, eta hala komeni da, eta bizi erantzutea ere bai, noski, demorak aurrera egin ala puntuek ere bestaldera egiten dutelako. Markagailua pixka bat iraulita orain, Eneko eta Maren,
eutxi puntuei. Guazen, denpora. 120tik gora. Zenbat garren solairuan dago, altuen dagoen munduko etxe bizitza? 140. 26. Estok zenbat esan zuten 60ko hamarkadako kulturgile abanguardistek? 13. Oso ondo? Ez toka mairu, hori da. Bigarrenean, zuzen erantzun da, ez du horrela aparteko akats zerrendarik eta segidarik izan, ala eusteak omeni. Markagailuak gerturatu dirata, eneko eta enitze, animo. Eneko hainitze, zegoen txanda? Bai. Denpora. Nor da Zigorri Iturrietaren kide berria txorienen? Jaione Marezke Urrena. Ez, Patrizia Beiteli. Zenbat herrik osatzen duten Nafarroako bortziriak Bost. eskualdea? Bai. Bortzek, bost. Eneko Maren, denpora. Zein beste izenez ezagutzen da Doneiako bidea galaxia? Esne bidea. Bai. Hasi gara erantzuten, zalantzare egin dugu. Baina bide zuzenetik, esne bidea, ondo erantzun da. 71 segundo sokatira burutzeko bide batez, Eneko Tamaren komodina ere hortxe dagoela, gogoan izan sikiera, Bai, Eneko, hainitze zuen txanda, animo. Guazen bikote denpora. Zein euskal sindikatutako idazkari nagusi dira Garbin Aranburu eta Igor Arroyo? Ela. Lab. Zenbat erlijio ezberdinetako federunak bizi ziren elkarrekin tuteran 8 mendez? 3. Oso ondo. Eneko Maren, guazen denpora. Zer da espazioan orbitan dagoen Hubble gailua? Satelitea. Teleskopioa da. Nongo erromerian ikusi zuen bilintxek neska bat txoria baino ere arinago dantzan? Biarritzen. Loiolan. Hego Euskal Herriko zinemaretuen sarrerak merkatzen dituen ekimenak nola du izena? Komodina. Zinemaren jaia. Ondo erabilita, behin batian Loiolan erromeria zen. Bai. Zantxe ikusi baitzuen neskatxa bat dantzan, eta bar. Eneko eta initze, aurre hartuta orain, baina puntuei eutxe egin bertzaien. Guazen, denpora. Zein taldetako abeslaria da Tomas Lizarazu? Rindot. Bulego, ze telesailetan egin zen lehenengoz ezagun Gorka Otxoa aktorea. Goenkale. Oso ondo. Eneko Maren, denpora. Ze izenez da ezaguna Hego Afrikan arrazagatik segregazioan oinarritutako politika? Mandelismoa. Apartheid, zenbat orduko lan astea dago ezarria legez Hego Euskal Herrian? Paso. 8. 40, zein da euskarak duen bokal irekia? A. Oso ondo. Oso polita Maren, ahoa ireki bezalaxe etorri zaizulago erantzuna, ez da? Eta presio orain, Eneko eta Ainitzeren gankarrita. Animo. Guazen, denpora. Nor da Euskalgintzaren kontseiluko idazkari nagusia? Paso. Paul Bilbao, zein da Europar Batasuneko hiriburua? Bruselas. Oso ondo. Urrezko erantzun bat orain, zuzen erantzuteak asko balio baitu momentu honetan. 174 Enekok eta Ainitzek, 146 Enekok eta Marenek. Erantzun eta erantzun azkar, bikote. Denpora, nondik ez da Zibearretxea eraikitzen? Teiatutik. Oso ondo. Puntuak dantzan, eta antzeko dantzetan etengabe gainera, Makiak errepikatzen ari dirata, 4 segundo, animo. Denpora, zein animaliaren pegatina itxasten dute katalanek autoetan? Astoa. Oso ondo. Eta zuzen erantzunagatik ere, ez duzera egin duela markagailuak hori bai, ariketa ondo bukatuta Enekok eta Ainitzek 163 puntu, Enekok eta Marenek 147. Bueno, pena bat izan da Eneko Maren, oso ondo aritu zaretelako, programa zuen zier. Bueno, ze moduz, Eneko? Oina hobeto. Bai, Baina hobeto, ez da? lurrantzea miluzen ze moduz joan da? Jazta, orain zer eginak Hasiera egin ondo da. da. Hori da, hori da. Urrengo saioaren aurretik, harriko egin, A praktika. eta bueltan hemen. Hori da, Ados? bikote, Gero, eskerrik asko. bikote, agur, agur. Eta sufrituta, majo sufrituta gainera, amezketarrak Eneko eta Ainitze iritsi direla. Bai. Lako batean finalera. Justu baino. Estu ginen, Bai. Eta jabetu gara zema balio duen komodinak eta bar, Bai. beste zaio baterako balio dezala horrek. Hoi da. Importantea, 163 punturekin sailkatu garela, eta estreinekoz dirutxo ere irabazi dugula. 163 euro dagoeneko zuenak dira, baina erne gaur zakuan jokoan baititugu, 12.590 euro. Ederto! Eneko Ainitze, lehenengo finalaren materian ze moduz, aldartie. Ondo, ondo. Ondo, jola indar egiteko? pixkat Gogoatzeko emate gogokin. honek, bai. Ondo, diru asko jokuan be bai, Bai. Hortu ederrak egongo dira amezketan. Oi, Bai, Bai. Bai. arbola ederrak be bai. Baita ere. Elikadura osasuntxua ere ipatu dugu hasieran. bai,
Ea sortea dagoen. Zakuaren bilagoaz. Gaurko eremuak. Barazkia, fruta, lekalea. Baratzak ematen duen guztia ez da barazkia, eta arbolak ematen duen guztia ez da fruta. Zalantzak argituko ditugu gaurko zakuaren bilan, Enekorekin eta Initzerekin. Ea sortea dagoen. Vale. Lehenengo kontzeptua. Milua. Milua. Barazkia da, fruta da edo lekalea da. Zauditzezu, milua. Ez, ni fruten enuke jarriko. Ez dakit ondo zer da, baina frutek ze askoik. Igual, lekaletan, no? Bai? Zuri sonatiz? Ez. Milu. Lekalea, bale? Venga. Urrengoa. Tomatea. Tomatea. Hau, nik batzuk frute bezala jatuko, baina ni barazkitan sartuko nuke. Guk bai, ez? Guk beti barazkia. Bai, ezta? Bai, barazkia. Barazkitan jarriko dugu. Tomatea barazkian jarriko dugu. Urrengoa. Aguakatea. Aguakatea. Ni tomaten bezala, baino, Bai, baino... igual die bik frutak eta Ja, guaiga jartzen ja. dik barazki bezala. Lekalea bentsat ez, garbi. Buah, aguakatea, gau zurri dauke... No, jarri barazkia. Bai. Nik berdin. Bai, venga. Barazkitan. Barazkian jarri dugu. Oliba. Oliba, haure igual. Ja, eske, denak igualak. Arboletik, ateratzea... Fruta jarriko dugu. Bai. Venga, fruta. Ez da fruta. Ez, venga, barazkitan. Tare. Soja. Soja lekalea. Bai. Hau, txon. Lekaleo, soja lekalea, ez? Lekalea. Urrengoa, kakauetea. Fruta, Bai. frutu leherra. Fruta. Eta amaitzeko batata. Batatare berez gutzak barazkia. Barazkie. Barazkitan. Guk Vale, barazki barazkitan. bezala. Da, berziatatzean. Vale. Barazkitan jarriko dugu. Oso ondo. Behibili gara, baratzean, arbola hartien, zemuz? Ez dakit, oiko janarik, da azkenen dudek handinak oiko ematizkigu eta ez dakit. Ba, iruditzen zait, etxetik ere, jolas egiteko, zalantza horiek danok egizan Bai. ditugula. Bai. Ba, eta atxu izan du geha, horri buruz, behin gehiagoetan, baina ez dakit. Garbi ez dugu ikuste. Kontzeptu ezagunak, baina zalantza asko, Bai. esango dugu. Bale. Soja, lekalea dela, esan didazue. Imaginatzen, arrenekotik. Zer ba, Eneko? Soja? Soja. Lekalea? Lekalea jarri dugu ez dakit. Zer dela da? Ba, ez dakit, burua torri zait itxure bat, da lekaletan imaginatzen. Ez dakit, izakotola deskripzio... Ilarrak moduen. Bai, hori da. Bueno. Baina, bueno. A ver, Soja lekalea da? imaginatzen. Bai. Lasai, lasai. Lasai, ez du zineten eta Asia ekialdeko gainera, sukaldaritza japoniarrari esker oso ezagun egin dena. Baratzean ibiltzen zarete, Bai. Ez du ematen baino bai. Hainitze etxien, badaukazue? Bai, eta tomatek eta dena barazki bezala landatu ala itxeitxo, baino gero ez dakiguna da nola deitzen zaion emategun horri. Zederra ala ere, Hartzen baratze lan bat hori. izatea. Bai. Horrela, ere muka sailkatzen duzu, baratzea ere, barazkia, fruta, lekalea. Ez. Ez, ez da? Baina, bueno. Batatak landatzen dituzue, esate baterako? Bai, bai. Barazkia da, batata? Bai. Ja, gizakion elikagai noski, baita abere askorena ere. Batata. Tomatea landatzen dituzue. Baita ere. Hainitze aurton zen moduzkuek. Aurten Asko. asko etorri da, bai? Honak? Bai. Bai, bai. Nik Goxo. Egin beharko dugu hor truke bat.
atun batzuk edo karrinik bermiatik, Gustua, tomate batzuk igual, abestetatik. Igual bai, Zalantza izan duzue, entzuten egon garalako zeta baterako tomate edo guakatearekin. Bai, hoi bikin handie. Barazkin edo frutan jarri. Bai, bik multzo beren sartuko genituzke, baino... Nik uste da, bik ondo o bik gaizki. Edo biak dira barazkiak edo biak dira frutak. Nik uste ez dakit, baina... Guk baratzan sartze itxeunakin, barazki bezala lutzeite, baino ez da hoi multzokatzeko era. Tomatea, neure buruari galdetu edolako nola izendatuko nukeen tomate bat barazki moduen edo fruta moduen. Adidanok, tomate bat barazki bata? Ez dakit, igual ez. Fruta! Aguakatea eta olibabek fruta, kakauetea lekalean. Hau da, Eta bilbo barazkia. Bai, askotan banatzean aritzeak ere zuela bermatzen aizu ere guztiak ondo beteko direnik, baina egia da, finalerainoko bidea primera murutu duzuela, Eneko eta Inize, 163 euro ia pilatuta ditugu, eta martxa erabat hartuta, martxa horri segitzea, eustea besterik ez zaigu beratzen. Eneko Inize, derrazuekin egotea promoten beste zita bat. Bueno, eta esan dugu, bizitza osasuntxu bat, kilometro zerokue, non, miluzen gauero. Hau pazuek! Buena arte!